Nafarroako hiriburutik Arabakora goaz, Gasteizera, Maider Regues bertan delako, hizkuntza gutxituetako hiztun gazten topaketan. Maider Regues, arratsaldeon. Kaixo Maialen eta ikusentzule guztioi arratsaldeon. Bai, hementxe gaude Gasteizen Monte Hermoso jauregian iga topaketak nola doazen ikusteko asmotan etorri gara ona. Hain zuzen ere hizkuntza gutxituetako ordezkariak etorri dira topaketa hauetara, haien artean saretzeko asmoz, hizkuntza gutxitu horiek ikusgai egiteko asmoz eta hizkuntza gutxitu desberdinen arteko komunitateen elkarlana pizteko asmoz. Eta 86 hizkuntza gutxituetako ordezkariak etorri dira Gasteizera, datozen 5 egunetan hemen elkarlanean lan egiteko eta elkar ezagutzeko, esaterako kurdua hizkuntzaren ordezkariak etorri dira, eta baita ere, esaterako Kolonbiako palenkero hizkuntzaren ordezkariak. Eta mune honetan hementxe daude lanean, lantaldean, ariketa desberdinak egiten, partaide desberdinak, badute hizkuntza gaztelera edo ingelesa, horiek dituzte aman komunean eta modu horretara elkar ulertzen dute, baina hementxe ari dira bata bestearengandik ikasten eta ariketa desberdinak egiten tailertxo honetan. Eta hitz egingo dute hementxe June Telletxearekin, bera da iga topaketetako antolatzaileetako bat. Arratsaldeon, June, zer moduz? Arratsaldeon, oso pozik, eskerrik asko tortzeagatik. Hementxe gaude, nola ez? June, 5 kontinenteetako ordezkariak ditugu Monte Hermoson gaur? Bai, lehen da biziz, lehenengo diseinua da 5 kontinentetik etorritako parte hartzaileak ditugula. 2 etorri dira Australiatik, aborigenak dira. Aborigenak? Bai, hizkuntza aborigena daukate. Haiek akaso dira urrunetik etorri dira? Aurten bai, urrunenak, baina aurreko diseinuetan ere Hawaiitik ere etorri dira. Bai. Ze kuriosoa, ez da, hemen elkartzen dira, hemen elkar ezagutzen dute, eta, partekatzen dute, noski, haien hizkuntza gutxituaren errealitatea, ez da, zer da elkarri ematen diotena, edo zer da hemendik ateratzen dutena? Batez ere, saretzea, elkar ezagutzea eta topaketa hau amaitzen den momentutik, barikutik aurrera elkarrekin lanean jarraitza. Horretarako sortu gonen ere Iga Plaza, plataforma digital bat izango dana, lanean jarraitzeko eta hemengo elkarlan proiektuetatik, zeozer polita eta zeozer interesgarria sortzeko, hori da batez ere dramatena komunitatetara. Ez da gutxi. Euskara ere hizkuntza gutxitua dugu, zenbat hizkuntza gutxitu daude munduan? Hizkuntzak 7.000 baldin badira, 185 baino gehiago gutxitua dira. Normalean tamalez hizkuntza hegemonikoen inguruan hitz egiten dugu, baina gutxituak gehiago gara, hizkuntza gutxituak gehiago gara. Ikaragarria. 6.000 eta piku izango gara. Hemen behintzat, 78 hizkuntza gutxituren ordezkariak daude, ez dira gutxi, baina gero zenbaki hori ikusita, ez dira asko ere, esango genuke, askoz gehiago dira munduan, oski? Bai, 78 hizkuntza ordezkatuko ditugu, eta, 400 euskara, baino gehiago jaso ditugu, eta hautatuak izan dira 78 lagun. 78 lagun, 78 hizkuntza gutxitu ordezkatu. Hori da. Eskerrik asko, June, parte hartzen ari direnak topaketa hauetan eta beraiekin hitz egingo dugu, hemen txerdian jarriko naiz. Arratsaldeon, Josu eta Maji, ez da? Hori da, bai. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Jakin nahi nuke, Bergarakoa zarazu eta Donostiarra esan didazu. Hori da, bai. Zer mugitu zaituztete topaketa hauetan parte hartzera? Batetik ikerketan sartuta nagoelako eta beste batetik, inoiz ez dagoelako beste hizkuntza gutxituetako hiztunekin horrela elkar bizitzeko aukerarik, ezta? Eta saretzeko aukera ederra da, bizi dugun zapalkuntza estrukturala aldarrikatzeko eta horren kontra estrategiak garatzeko modu bat da.
eta uste dute oso garrantzitsua dela guztiolako ikasteko, bata besteren gandik, elkarren gandik. Ondo, Josu, ze gainera ikusiko zenuten oso jende gaztea dagoela topaketa hauetan, hain zuzen ere, hizkuntza gutxituetako hiztun gazteak daudelako konbokatuta topaketa hauetan, eta horixe da topaketa hauen bereizgarria. Maili, akaso gazteengan edo belaunaldi gazteengan dago hizkuntza gutxitu hauen etorkizuna bermatzea? Gazteek zenbat garrantzia daukazue? Bueno, gazterik gabe ez dijoa inora, hori horrela da, baina egia da azken finean gure esku dago, eta nik uste dut hizkuntza gutxitu bat, edo zen hizkuntza bizirik irauteko gakoetako bat da gazte burruka. Euskal Herrian ikusi dugun bezala, azken mende erdian, gazte burrukak eraman du aurrera hein handi batean euskara, eta hala izango da ere mundu osoan. Eta gero ere gure artean, gazteen artean ere harremanetan jartzea, saretzea, aliantzak sortzea, mundu gero eta arriskotxago eta fasismora doa mundu honetan, beharrezkoa da ere, ez azken finean, eta aldarrikatzea hizkuntza biodibertsitatea, eta gu geure lurran ere gure hizkuntza zaiteko alegina edo nahia. Oso gogotsu ikusten zaituztet eta oso ondo, oso zentratuta. Eskertzen dizuet, bioi gurekin partekatu izana hitz hauek, eta hementxe geratuko naiz, Monte Hermoso jauregian gazte hauekin zer egiten duten eta zer ikasten ari diren ikusten, datozen 5 egunak halaxe pasatuko baitute, elkarren gandik ikasten. Gero arte! Gero arte, Maider, eskerrik asko benetan.